Mendiola, mesedez. Bai, emango diot. Give wood. Ni ez dakit, oso seguru nagoen, baina venga, badoa, zuretzat, malbadi, aprezioa dizudalako. A ver, noiz hartzen egin, ba. Soka saltoa bezala. Venga, hartu karrilla. Ahí ba, Gaur dakizuet koktel bana. Osagai errexak bereziki anana. Edalontzi hauetan koktel bana. Eta gero zuentzako pana. Karreri hartu erdet, Vale. Ba, venga, ba. Dena koktelera barrura. Eren bat anana, beste dana ura, azukrea nahi duzun modura. Astinduna, astu dantzatu, ez izan ergela, probatu koktela! Txalo. Guau. Gustatu zai. Albizturs rapper. Bai, bueno, hau Miamin ikasi nun, hango udaleko baten. Eta, bai. Basu, ze muzik ikusi dezu, ondo? Oie, ba, nahiko ondo, flow pizka bat behar dezu, flow pizka bat hor sartu, baina hau sartu zea. Osagaiek, koktela, pintxoa, errimak, programa honetan esplotatu iten hau. Gerta gehiago eskatzeien, eta nahi dezuena gonbiauta zarete hostial honetan, bulebarren ingoen manifestazioa. Pasa, baldintza duinak. Ez du basu, nik nahiko nukena da, bakit maila oso altu utzi detela, baino, erantzun bato, ez? Hola, gindeten goi mailako rap horri, ez dakit zuk zerbait erantzun alko zenioken, o... Zeratuko geha, osea, ondo egin dezu, Osea, ez da arrasa, ez que jendea pentsatzen du superarrasa dela, ez da arrasa. Koktelakin berdine pasatzea. Orain ez, erakutsi behar didazu koktelak egiten. Zen ipatzaren da bai, baina... Ez du frogatu. Agian ez. Dana ez da esan behar, Lego frogatu eta gero esan behar. Ona dago, bai. Freskoa, ean errexa, harine, alkoholik ez dauke. Piskat akuoso. Akuoso, ez? Urakinak, urakinak. Niretzako rapa eta zuretzako koktelak, ez da? Bakoitze berea. Ingo iguzu rap txiki bat? Venga, ba. Venga, Mendiola. Ze, basu, animatzen gara? Hombre, claro. Hor bai. Kumbia pizka bat, ba! Traka, bihotza taupa daka nire soinua. Dena doa presaka nire burua biraka, lainoak nire zeruan, gorputza dardarka, hause nire marka, azken guda dantza, arantzak bihotzia, ni zure zalantzaz, makizunen trampa, kanta berrien andramari emamuen aurka, txakurrak zaunka, txerriako inka, kalean borrokarako prez, gure erronka, non da, zein da, nik zer. Herriaren erantzuna badakigu, non da, zein da, nik zer. Traka izerdian daramagu, non da, zein da, nik zer. Herriaren erantzuna badakigu, non da, zein da, nik zer. Traka izerdian daramagu. Ipurdi gozo horiek bai, ez? Traka. Ze ona, txalo bero bat, basu! Guau! Oso ona. Eskerrik asko gure publikoari ere bai, boltazu, neskak. Miami nola ikia, batek euskabi egartzeu da bestek, ematezun ez ezkala ondo konpenetratu baina hola da. Euskal Herrian egiten da, holan eta holan. Bale, orduan berriz ingo dugu. Apa! Etxebarri Albiztur, ¿qué pasa? Ondo, Conexión. Conexión total.